beka esleitu eztienean esan eban niretzako hori handia da, ba Gotzon Garate beka jasotzea, Gotzon Garate gure irakasle izan zalako Deustuko Unibertsitatean eta egiten duzan irakasle entusiasta eta euskararekiko maitasuna sortuzkun gehien sortuzkuna bere izan zen. Eta bera baukan esaldi bat beti errepikatzen zauena, zazpi Euskal Herrietako baserrietan ibiltzen zala euskeria batzen, eta, bueno, nik hori ukin eben gogoan lan aurkesterako orduen, ezta? Baina Elgoi Barrera ekarrita. Berak asko, asko, ia eskola guztietan azpimarratzen euskun zein importantea esan tokian tokiko euskeria batzea eta gordetzea eta zabaltzea, horrek erabilera bermatzen dauelako, zelan bai, egintza tresna jartzen dauzelako, herritarraren esku berea dan euskera bat erabiltzeko, eta nik hori eukin egoen gogoan, ezta? Aztertuta apurtxu bat Elgoi Barren zelango lan itzela egin duzuen urteetan asko, bertoko euskeria jaso eta gorde eta zabalduteko, iruditzen jatan lehenengo egin beharreko lan azala, hori dan hori zeuzelan batu eguneratu gaur eguneko web logika batera ekarri, eta edozein erabiltzaileren esku ipintea. Eta gero, aipatu duten web logika horretara ekartzea, hau da, edukien arteko loturak egin ahal izatea, eta gainera antzekotasunak eta danak leku batak bakar batean, bakar batera ekartzea zertarako, Elgoi Bartarrok batez be, eta beren beregi, baina edozein euskaltzalek, edozein ikerlarik, edozein komunikazioaren eta euskararen langilek, Elgoi Barko euskeraren eta ondarearen ikuspegi integral bat euki daien. Euki beharrean sakabanatua, hori ere normala da, interneta eta sareak ez teki horren beste urte, eta euskararen ikerketa lanak hori baino lehenagokoak ere badira, urteetan joan sari ezuek egiten lanak, baina sakabanatuta egon dire normala da. Bezala, orduen niri dituetan pausu importantea zala, sakabanatutako hori lan guzti hori ekartzea leku bakar batera. Hemen bilduta dauz, bost webgune. Elgoi Bartar, internetaga zer ikusi edo lan harreman edo eguneroko harreman zuzena dekona edo ez dekona. Belaunaldietan argi dago erabilera diferentea dela, ez? Hizkuntza lan tresna dekon erabiltzailea. Euskara lan tresna dekon erabiltzailea, izan daike komunikabide bateko kasetari bat, izan daike ikerlari bat, filologo bat, edo izan daike historialari bat, edo bestelako ikerketa asmoa egon persona bat, izan daike euskaltzale bat. Ez daukana igual ikertzeko asmorik, baina bere herriko hizkuntzarekiko grina daukana edo jakimina daukana eta gehiago ikasi nahi duena. Eta gero dago, helduen euskalduntzea alfabetatzean ari direnen bai irakasle, zein ikasleentzako, hau da, Elgoi Barrera biziten datorren baten batentzako, edo hizkuntza arautuan dabilen batentzako, ona badatorre Elgoi Barko eskolara badator, nafar bat, leitzar bat, bueno, Elgoi Barko umeak egunerokoan leitzarrez edo batu eraz berbai leike, baina ona sartzen bada igual, berba batzuk bertokoak erabili leikez, esakera batzuk bertokoak erabili leikez, ezagutu lehi Elgoi bat webune honetan sartuta. Toponimoak hemen dauz, auzoak hemen dauz, Elgoi Barrien iguruz jakin gure dugu ez dut esango guztia, baina hizkuntzia gaz lotura dekon dana egin dozuek. Eta hemen dago batuta. Lan hori zuek egin dozuek, ez? Eta hemen dago batuta. Transmisioa ezinbestekoa da, ondaria ez galtzeko. Behin jasota, behin danon eskura egonda, beste pausua da, ja, alegin bat egitea hori transmititu ingo dala. Hau da, Javik egin dako lana edo Makak egin dako lana edo toponimi ikerketa hori, ez da hemen geratuko bakarrik, espada, transmititu ingo dala. Eta Elgoi Bartarrok ezetuko dozuela, zuen herria, zuen hitzetatik. Azkenean hori da, zuen historia kontau dozue hemen, zuen hitzetatik, hau da, zuen berbaiteko modutik kontau duzu, zelan bai da, hogei garren mendearen hasieratikia gaur egunera arte. Hemen dago, hemen zuek kontau duzu, Elgoi Baserri izan da urte pila batean, eta gainera, importantea dena, kontau duzu zuen berbakaz.
Eta ni iruditu ja, por zeuen buruaz hori duteko modu bat badala, eh? Indosuelako apustu oso importante bat, leku askotan oso gutxitan egiten dana. Ez? Ondarea hola bildu herritar guztien eskura, ez? Eta, bueno, oin, erabili, engonarreras.eus, klikatu eta zabatu mundura gure goi barreras ondare hori, eh? Batukatzen jaku, transmisio hori, bultzatzia, sustatzia, edo eta duan zeuen esku ere da guna ezkerran hori, etortziatik, eta, bueno, aprotxa, egin dagoen ikerketa. Zorri dut.